Zeba ez dugu egingo, elkarrizketa hau bingo baten bitartez. Tarjetoiak banatuko ditugu, dauzkagula hemen. Ia oso, ondo laguntzean nahi? Venga, bai, lagunduzuk. Eta atzean dauzkazue, gometxak tapatzeko. Ederki. Vale, hartu eta pasa. Hortxe, institutuan bezala, venga, hartu eta pasa. Emanta zabaltzazu. Emanta zabaltzazu. Itxoi, lehenengo saria, importanteena. Dauzkagu hemen. A ber, zaukagu hor, Jon. Hemen uno jolasa daukagu. Vale, perfecto. Vale, Idoiaren de Amar y de Sandar, Globo Milar número 3, plata. Perfecto. Vale. Prezioa ere hortxe daukagu, zenbatekoa? 2 euro eta 95 sentimo. Ez que, saiontan daukagu dirua, diru asko. Irua, iru bada, baina ia iru da prezioa. Bai. Nahiko tok ematen du horrek, Zer gehiago daukazu hortik? Hemen kopa hau, hortxe zerbait jartzen du, ez dakit limbo edo, igual. Jode, hau bai dala nola esan, zara esan gago. Jarnez dola ja. Iturrama BHI Futbito, Futbito A letra dauka, 0 bederatzi 10 urtea, txapeldunak. Ostras, vale, hortxe. Vale. Eta gero daukago hemen, ostra, ze gaizki oso roñoso geratzen ari da hau, daukago hemen olio botila bat, vale? Olio kalitatezkoa ere bai, badakigu oso garesti dagoela, eta aguakateak ere bai, badakigu ere olio eta aguakatea, bueno. Atalontan diru asko dago, eta album eta vinilo asko. Esan manifestazio baten botatzeko modukoa, esan Bueno, norberak erabakiko du, zertarako erabiliko duen, eta bukatzeko Joferen Amodioa viniloa. Wow! Gonbidatua zaude Jofe etortzera. Vale, utziko dugu hemen, kriston oparia ikusi dugu, eta hasiko gara bingoarekin. Osondo. Noiz da zure urte betetzea? Martxoaren 28an. Vale, hor balio digu 28ak eta lauak, ez? Iruak. Urtarria lehenengo, bigarren otsaia, vale, irugarren, perfecto, ez dakit kontatzen dik. Irua eta 28a, vale, perfecto, apuntatuta. Ze urtetan jaio zinen? 1982. Vale, balio digu 19ak eta 82ak, vale? Ondo, jende oso kontzentratuta dago, Vale. Gauzadok normalen oso serio hartzen dira, Ja. Baina zuek adi, claro, adi. Ia, zenbat maskota izan dituzu bizitzan zehar? Bestea izan dituzu, ala? Ez que, etxean ez, baina baserrian, bai. Zenbat oio? Zenbat oio? Osa, baserrian diot... Bai, pilo bat. Osa, zenet, oioak pilo bat. Igual, ez dakit, txerriak kontatzea igual errexagoa da. Zenbat txerri? Igual, gogoratu naiteke 5 txerritaz. Vale, 5 txerri, gehi 12 oio. 5 txerri batera inoiz ez, osa, banaka. Ordua zeingo dugu. Baina, 5 txerri dira, denera. 5 txerri, bosta, bale? Bosta aukeratuko dugu, oso ondo. Badakizu ze puntuazio duten zure oinek Wikifiten? Etxoin, bale, hau asko interesatzen zait. Zer da Wikifit? Bale, hau gogorra da, Zer da, hola, oinak eta gusten zaizkion jendea... Bai, Wikifita, Wikipedia, baina Instagramez eta hola, eskatu dizkidaten ere oinen bai, argazkiak. Eta bidali dituzu? Agian dauzkat munduko oinik zatarrenak. Erakutsiko zenituzke? Ez. Vale. Osa, erentzian jaso ditut, amama Juanitaren Juaneteak. Wow! Azteko, eta gero, ez dakit, beti txikitan eta zapatilak ibiltzaren poderioz, eta futboleko botak eta dauzkat, behatzak horrela bata bestearen gainean bezala. Bai, batzutan erabiltzen ditut horrelako separadore batzuk. Bai, bere onera itzultzen diren, baina keba. Spoiler, ez da pasako. Orduan ez dakit, igual, horrexegatik, arraratasun horregatik puntuazio altu eukiko lukete, jende oso arraroa dago, ez? Bale, zenbat uste duzu, bota zenbaki bat. 8 bat. Bueno, ez dakit, zer da? Batetik 10 baita ere? Pasa naiz pilo bat. Daukazu kriston autoestima, Naiz eta jakin oinitxusiak dituzula, eman dizkidezu 8 bat zure oinei. Bai, frikien gatik. Bale, 8 hartuko dugu kontuan, baina berez daukazu 4,45. Asko iruditzen zait. Bastante. Bueno, txalo bat bere oinei, osaiot. Hortik, 4 eta 45, bale? Osea, 8, 4 eta 45. Nola goaz, momentuz? Ez, bueno.
egingo dugu. Bale, zenbat da 451 errokarratua? 451 errokarratua, 44. Bai. Ez. 44. Nire letretakoa nahi betzi. 44. Zenbat jende dago publikoan? Hola, ikusita... zena ez, zuen autoestima igotzea edo ez? Esan, bota. Ni holaxe zea baten 255 bat kontatuko nituzke. Perfecto. 255 orduan. Vale, zein izan da, jarritu dengo dugu, zein izan da zure bizitzako urte honena? Bota bat, hola, botatzeagatik. Jo, ez dakit, bitu, 1984. Daukat, ez dakit urte honena izan zen, baina recuerdo oso hona daukat, 12 urte nituen, baina gogoratzen dutu da hori, ez dakit urte hortan, gero nere bizitzan, esanguratsuak izan dien, diska asko atera zian. Justo, 1984an, Green Dayen Duki, Offspringen Smash, Mano Negraren Casa Babilon, eta besteren bat edo hortik bai, eta gogoratzen dut, ez dakit urte hori, eta baita ere, uda hortako, oroitzapen oso honak dauzkat, 1984. Jesus, ez dut ezabat ezagutzen. Osea, bueno, The Offspring edo hori bai, ez? Bai, baina, karo, zuk ezagutzezu beste The Offspring bat. Ez que, klaro, Smasheko Offspring ez... Bueno, bi daude, niretzako bi daude. Bakarra da, baina niretzako bi daude. Melendirekin bezala. Bai, hori da. Lehenko Melendi hobeta hobea zer. Melendi eskerrak bi ez dauden. Egia da. Baina bai, ez, Smash diskoa da, nik Offspringekin naiz oso purista. Smash diskoa da, niri Offspringetikan gustatzen zaidan bakarra. Gero, hortik aurrerakoak niretzako beste Offspring bat dira, horretik esaten dut bi daudela. Vale, kasuotan ere bi zenbaki, 19 eta 84. Oso, no. Nola goaz, a ber, ze zenbaki falta zaizkizue? Bueno, bestela aitzi ekarriko dugu ketxua bat, jarriko dugu hemen, eta, bueno... Edo aguakatea guretzako, eta listo. Hori da, bai. Hala. Vale, telefono zenbakiaren azkenengo bi zenbakiak. Eta espero ez izatea 88. Espero. 7. Vale, 7. 73, perfecto. Linea egin duzuen eskak. Vale, bati falta zaio bat. Vale. Zein da falta zaizun zenbakia? 32. Zenbat, vale, txoin. Badaukat. Zenbat urterekin, espero dutaz, zenbat urterekin izan zenuen Teo? Zuk eta zure bikotean. Zena ez esatea 32, benetan? Baizea la letretakoa. Lehen esan dizut, 1982an jaio nintzela. Eta urte bete eta 10 beteko umea dauketela. Baina horrek ez importa. Ze mere egiten ditugu. Nahezu txibatzea galdera bat. Vale. 32 erantzuna daukana. Vale. Txibatu diezazuket. Txibatu. Belarrira. Bai, klaro, baietz. A ver. Baina mikrofonoak dauzkau da, pixka bat hola ridikuloa, ez? Vale. Zenbat urterekin joan ziren Sevillara, allí abajo grabatzera? A ver... 32. 32rekin. 32. Etorri. Zorionak. Zure izena? Amaia, irabazi duzu munduko opari onena. Beste txalo bero bat Amaiarentzako. Nolakoa den, kapritxosoa den zoria eta destinua, ez?